Ikasturte berriarekin iritsi zaigu zerga eta tasen ordenantza berriak onartzeko garaia eta baita datorren urteko aurrekontua prestatzen hasteko momentua ere bai. Zergak eta tasak benotik pasa berri ditugu eta igoera nagusia 2%koa izango da. KPIa 3,4 igotzea aurre ikusten denez, orain arteko politikari jarraituko diogu eta KPIaren azpitik igoko ditugu zergak eta tasak. 3 helburu nagusirekin landu ditugu ordenantza hauek. Lehenengo helburua da kohesio soziala, alegia errenta altuenek dakatenak beraien zergak ordaintzea eta aldiz errenta oso apalak dituztenak edo familia zaurgarriek ahalik eta hobari eta laguntza gehien edukitzea. Bigarren helburua transizio ekosoziala da, alegia energia kontsumoak gutxitzea eta kotxeek sortzen duten kutsadura hori gutxitzea eta neurriak hartu ezkero horretan hobariak aplikatzea familiei. Eta hirugarren helburua da etxe hutsak merkaturatzea. Eta hor ere, hobariak aplikatuko dira, baldin eta etxe hutsak alokairu sozialera bideratzea nahiko balu jabeak. Eta guk hori saritu egingo dugu.